Soliditzeko edozein eragiketari nahi baldin badizkiogu aldaketak egin, joan behar gea eragiketa hortara, eta hemen atatzen zaizkigu hiru botoi. Lehenengoan aldatu dezakegu definizioa. Nahi? Ze aldatu dezakegu, adibidez, luzera. 50-koa darren, beste neurri bateko itea, edo bi aldeta beharren alde batea ala bestea jartzearena, bale? Orduan, ontsa okurritzen zaiten aldaketa bada, 50-ko luzera uki beharren 40 milimetroko ukitzen. Bai? Finish? Ez. Eta nahi balin badegu, perfila edo bozeto aldatu, bigarren botoiari eman behar dio. Eta sartzen da perfil horta. Zilindroa 30 milimetroko diametro uki beharren nahi baldin badegu 20koa izatea, hementxe aldatzen da, eta bozeto izten dugu. Eta listo.